orokorrean ondo egon da, bikaina ez, ondo, bakarrik. Ze, bueno, hasieran nire ustez aiza gaitik, ba, ez dugu gauzak amaitu, eta orduan, bueno, kostatu zaigu. Baina, bueno, esan behar dugu, ba, gutxienez ondo. Lehenetxagoa, errandi taldearen lehenetxagoa, ondo etorri zaizu, azkenean, berpisteko? Bai, bueno, oso kurioso izan da, gure atake batean baloia galdu dugu, eta urak, bueno, jokalari batek egin duena izan da, korrika hartu baloia, korrika egin, eta gure plakajean faiatu dugu, eta entzai hor lan izan da. Bueno, guk jolaztu nahi dugu, eta lehen esan duten lez, ba, aizea gaitik, eta, bueno, fallo gaitik, ba, hori gertatu handa, eta.